Bueno, hemen daukazu satikako funtzio bat, funtzio linealez osatuta. Satikako funtzioetan ulertu behar duzuna da, direla funtzio batzuk, funtzio batzuen satiak elkartzen dira beste funtzio bat osatzeko. Zeintzuk dira funtzio horiek? Ba, hemen agertzen direnak, i berdin x-ken iru, i berdin bi eta i berdin minus x. Funtzio bakoitzaren satia hemen dago abirazita, zein sati hartzen dugun. Adibidez, lehenago kasuan, i berdin x-ken iru hartzen dugu x-a txikinago do berdin 0, hau da, o x erratzetik onuntz. Nik markatu izan dut hau ze marratxoa eta hemen ipini dut ze funtzio dan, ez duzu ezetan egin behar, baina egiten baduzu ebe, bueno, nahi baldin baduzu alduzu egin. Jakin behar duzuna da, funtzio hau marrasteko, sati honetan dauden puntuak hartu behar ditugu taula hau osatzeko. Ezin izango genuke hartu, ba, bi, zazpi, olako balio positiboak. Zehatzik, nahi dugun funtzioa, balio negatibo segindu dago lako. Posibili izango zen, baina gero ez ziren ikusiko. Vale? Ba. Gogoratu beti, taula guztietan, berton agertzen diren puntu guztiak, hau da mugak, hartu behar ditugula. Naiz eta bietan zagertu. Osa, bi hauek zagertu, kasuan, bigarren zatian. Bueno, kasuan ez dugu ingo zebez, i berdin bi da zuzen horizontal bat, ez? Baina, imagina, hemen, funtzioa ez dala horizontala, balio batzuk hartu behar ditugula, eta hartu behar dira 0 eta 3 bebai. Jakiteko, noraino ailegatzen dan. Naiz eta gero, puntu hietan, puntu zuriak idatzi, o marrastu. Orduan, i berdin x-ken iru, zati honetan ingo dugu, i berdin bi, zerotik irura, eta i berdin minus x, irutik infinitora. Bueno, balio taulak egiten ditugu, kasu honetan 0 eta minus biaz, ba, 0-ken iru, minus iru, eta minus bi-ken iru, minus bost, eta bi puntu horiek, hemen, 0 minus iru, eta minus bi minus bost markatzen ditugu. Eta funtzioa lotu. Puntu hau, hemen dagoen puntua, separatutxo bat, oetu ikusteke, harrapatzen duten, hau ze puntua, ekarrekote aurrera, puntu hau, bai, handi hau ingot, puntu baltza da. Zaitxik, hemen berdin agertzen delako. Hau da, puntu hori justu hemen dago. Bale. I berdin bi, da zuzen horizontal bat, altuera bi. Ba, muturretan, 0 eta iruren puntuetan, ez direnez hemen gozatikuak, puntu zuriak ipintzen ditugu. Hau ze puntu zuria, honekin lotuta egongo bazan, ez genuke ipiniko ez baltzik ez zuririk, bakarrik marra jarraitu izango zen. Eta gero, i berdin minus x, ba, hartzen ditugu, iru eta hamengo balio bat, ba, bost adibidez. Eta minus iru eta minus bost emoten duenez ik, ba, marrazten ditugu. Puntu hau berriro, hau ze, hamen dagoena, abera rapatzauten, bai, hor puntu baltza geratzen da, bale? Bai, ulertzen duzu, satiak nondik nora doan bakoitza, batzutan hasieran igual marratxoren bat alduzi pinoran banatzen hamengo bat, eta beste bat, gero borrateko, bai, jakiteko nondik nora doan bakoitza. Horren, hauze, lehenengoa, 0-raino, ametik 0-ra, eta hamengo balioak hartu behar dituzu, 0, minus 2, minus bat, minus 0, bigarren satia, 0 eta 0-en artean, 0 eta 0 hartu beharko genituen, baina honen balio tabla ez dugu egiten, ze denbora guztian altuera bida, beraz marra horizontal bat egiten dugu, eta beste tablan, irutik infinitora doazen puntuak, ze x-a iru baina handiago da edo bardin. Bakarrik gero, bardin agertzen den lekuetan, puntu galtzak markatuko ditugu, eta bardin agertzen ez denetan, puntu zuriak.